Arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko etortzeagaitik. Gaur arratsaldean berriro ere bildu gara enplegua, gizarte kohesioa eta berdintasuna sustatzeko sailaren emakumeak estrategiaren esparruan. Eta oraingo honetan hemen gaude Durangon, gure hurbileneko historiaren funtsezko alderdi bati buruz gogoeta egiteko. Emakumeek erregimen frankistarapean bizi izan zuten desberdintasun sakonari buruz eta hildo horretan memoria historikoa zaintzearen garrantzia azpimarratu behar dugu. Izan ere, gogorarazi behar da emakumeok eskubideak erdietsi genituela bigarren errepublikan ordura arte aitorturik ez genuezkanak. Eskubide horiek, ordea, izugarri murriztuta geratu ziren diktadura garaian. Demokrazia iritsi ondoren, berriz, pizkanaka berreskuratuz joan gara. Gaur, historia liburuetan agertzen diren kontuei buruz ez ezik, beste gai batzuen gainean ere berba egingo dugu. Hala da bai, gure amei, gure amamei, eta gure birramamei gertatu zitzaienaz ari naiz. Gure emakumeei gertatu zitzaienaz ari naiz. Ahalegin eta sufrimendu pertsonal ikaragarria ordainduta, onaino ekarri gintuzten emakumeei gertatu zitzaienaz. Emakume horiek gaur ona gogora ekartzea eta nola sufritu zuten ondo ezagutzea, hori guztia ere bada haien sakrifizioa aitortzeko eta ohoratzeko modu bat. Galdutakoaren tamaila ulertzeko komeni da errepublikaren garaian une batez geratzea. Bigarren errepublikarekin batera, Espainiak emakumeentzako eskubideak zabaltzeko prozesu sakona bizi izan zuen lehen aldiz. Emakumeen sufragioa aitortu zen, Clara Campoamor Andrearen funtsezko bultzadarekin. Oro bat, bigarren errepublikak mugarri bat jarri zuen Espainiako hezkuntzaren historian. Errepublikaren gobernuak hezkuntza errotik erraldatzea deliberatu zuen. Eta hildo horretan, irakaskuntza laikoa, daokoa eta derrigorrezkoa sustatu zuen. Irakaskuntza horretan aurrak baldintza berdinetan hezi behar ziren maizu-maistren eskutik, Espainia kontserbatzaileenak inposatzen duen dogmatismorik gabe. Ezkontza aldatu zen eta dibortzioa baimendu zen lehen aldiz. Eta emakumeek politikan, lanean eta bizitza publikoan parte hartzeko guneak ireki ziren. Aldi laburra izan zen, baina garrantzia handikoa. Ia aitorpen juridikorik gabe hasi ziren emakume asko, azkenean eskubideak zituzten herritar bihurtu ziren. Baina frankistek gerra zibila garaitu izanak aurrerapen horiek sistematikoki deuseztatzea ekarri zuen. Emakumeak bere proiektu ideologikoaren zutabe bihurtu zituen erregimenak. Ama izan behar zuten, emazte esanekoak eta moral katolikoaren zaindariak. Haien zeregina eremu pribatura eta etxekora mugatu zuen erregimenak. Frankismoak berriz ere emakumeak legezko erabateko mendekotasun egoeran jarri zituen. Emakume askok senarraren edo aitaren baimena behar izan zuten banku kontu bat irekitzeko, lan kontratu bat sinatzeko edo bidaiatzeko. Baina frankismoak emakumeen eskubideak mugatzeaz gainera, emakumeen askatasuna ere aktiboki jasarri zuen. Emakume errepublikanoak espetxeratu, exekutatu edo haien ondorengoengandik banandu zituzten. Ama ezkongabeak laidoztatu egin zituzten.
Haietako askok bernatzeak, humilazio publikoak eta isekak jasan zituzten. Errepresioak genero osagai handia izan zuen, hainbat hamarkadatan izildua. Hala izan ere, gure emakumeek ordaindu zuten prezioa izugarria izan zen. Bigarren mailako herritarrak izan ziren. Demokrazia iritsi zenean, Espainiak ekin zion legegintza berreskurapenarako prozesu bati, zeinak bizkanaka emakumeei itzuli baitzizkion egun batean existitu ziren eskubideak eta frankismoak ezabatu zituenak. 1978ko konstituzioak legearen aurreko berdintasuna aitortu zuen. Senarraren baimena indargabetu zen. Dibortzoari, familia plagintzari eta aurrerago berdintasunari eta indarkeria matxistaren aurkako babesari buruzko legeak onartu ziren. Hala ere, berrezarpena ezen automatikoa izan ere, ahalegin politikoa, soziala eta kulturala izan behar zen. Diktaduraren gerizpean, hasi ziren emakume askok bere burua antolatu behar izan zuten, protesta egin eta exigitu eta okupatu behar izan zituzten 40 urtez ukatu zitzaizkien espazio publikoak. Horregatik, da hain garrantzitsua zer gertatu zen gogoratzea, ulertzea eta jakitea. Gure amek, gure amonek eta abarrek ikaragarri sufritu zuten eta onena eman ziguten. Haien sakrifizioak onaino ekarri gaitu bizitzeko beste modu baterako aukera eman digu. Haiek izan ez zituzten aukerak, eskubideak eta askatasunak eman dizkigu. Gaur egun, memoria historikoaz ari garenean, iragana gogoratzeaz gainera, iragan horrek gure orainean oraindik ere nola eragin duen ulertzeaz ere ari gara. Frankismoak emakumeengan izan zuen eragina gogoratzea funtsezkoa da honako helburuetarako. Testuinguru aurkakoenetan ere berdintasunaren alde borrokatu ziren belaunaldiak aitortzeko. Isilaraziak, errepresaliatuak edo ahaztura baztertuak izan ziren emakumeak ikus ditzagun. Eta lortutako eskubideak babesteko historia erakutsi baitu ez direla behin betikoak. Memoria historikoa ez da nostalgiarako eta liskarrerako ariketa ere. Batez ere, erankizun demokratikoaren ariketa da. Nondik gatozen ulertzea ezinbestekoa da, atzera egitea ekiditeko eta gizarte bidezkoago eta berdinzaleago baterantz aurrera egin ahal izateko. Frankismoaz, emakumeen aurkako diktadura gisa hitz egitea ez da gehiegikeria, erretorikoa, errealitate dokumentatua da. Errealitate horrek gogoratzen digu emakumeen eskubideak borroka kolektiboen ahalegin handien eta berdintasunaren etengabeko defentsaren ondorio izan direla eta oraindik ere badirela. Horregaitik, gaur egun, esparru honetan, memoria historikoa aldarrikatuz, isiltasuna, errepresioa eta oztopoak gorabera berdintasuna posible izango zen gizarte baten itxaropenari eutsi zioten emakume guztien ahalegina aldarrikatuko dugu. Eta helburu horrekin, Maria Laspita, hemen dago, gure aurrean, gurekin dago gaur. Maria Bilbotarra eta historialaria da. Memoria historikoan eta historia garaikidean aditua.
Haren ikerketa ibilbideak emakumeen istorioan eta memoria historikoan du ardatz. Batez ere, Arantzadi zientzia elkartegian egin du ikerketa lan hori, baina unibertsitate ikasketak egin bitartean ekin zion bide hori, eta Saturrarango emakumeen espetxean zentratu du bere gradu amaierako lana. Mila esker, Maria, gaur arratsalde honetan gurekin etortzeagatik, eta nahi duzunean zurea da hitza. Arratsalde on guztioi. Bueno, hasi aurretik eskerrak eman nahi ditut, aurkezpen honengatik diputazioari eta egindako lan guztiagatik, eta gehien bat hemen bertaratutakoei, ezta? Etortzeagatik eta historia garaikidearen inguruan, historia garaikidearen eta oroimenaren inguruan guztion artean elkarrekin hausnartzera etortzeagatik. Tituluan ageri den moduan, gaurkoa emakumeen eta frankismoaren ingurukoa izango da. Aipatu nahi dut, emakumei buruz solastea ez dela aparteko kapitulo bati buruz hitz egitea. Gizartearen erdia izateaz gain, historia ulertzeko modu bat da emakumeen inguruan hitz egitea. Eta emakumeen historia ezagutuz, guztion historia modu argiago baten ulertu genezake. Zergatik, emakumeekin gertatutakoak begiratzerakoan argi ikus dezakegu erregimen autoritario baten egunerokotasuna zelakoa zen. Zelan arautzen ziren gorputzak, sexualitateak, amatasunak, zelan erabakitzen den zeinek egin dezaken lan eta ze baldintzetan, eta baita ere zein den eskubide subjektua eta zeintzuk duten hiritartasun mugatuago bat. Hasi aurretik, gaurkoan, termino dikotomikoetan hitz egingo dudala argitu nahi dut. Gizonak eta emakumeak, hain zuzen ere. Berba hauek dira legeetan, prentsan eta garaiko iturrietan daudenak. Egia den arren bestelako errealitate batzuk zeudela, eta hainbatetan eskutuan eta jazarriak zeudela, gaurkoan ezingo dut horretan sakondu. Baina uste dut aipamena behar dutela, eta gaurkoan argitara ateratzen ez ditudan arren, bertan daudelaren aitortza. Eskema bat erakutsi nahi dizue eta hasteko. Honako hau, nahiko simplea. Hau da, gaurkoan jorratuko dugun garaia, ezta? Lehenengo puntua, 1931an dugu, Bigarren Errepublikaren aldarrikapenaren momentua, ostean 36tik 39ra gerra zibila heldu zen eta ostean diktadura frankista. 1975ean diktadora hil zen, Francisco Franco hil zen, eta oroimen historikoaren legeen arabera, 1978an diktadura amaitu zen. Amaiera hori konstituzioarekin ezartzen da. Frankismoaren amaiera puntu gisa jasotzen da legeetan, baina gaurkoan galdera bat bota nahi dizuet. Frankismoa 1978an amaitu alzen emakumeentzat? Aurrerago erantzungo dizuet. Eta ekin orduko azken ohar bat bota nahi dut, dela aldaketa politiko ugariko 50 urteko epe bat jorratuko dut. Eta aipatuko ez ditudan milaka detaile egongo dira. Gertukoa eta ulergarriagoa izan dedin, tokiko ikuspuntu batetik landuko dut, Bizkaian eta Euskal Lurraldean kokatuz. Ez ezberdintzeko asmoarekin, baizik eta gertutik behatu alizateko errealitate guztioni. Hortaz, goazen hasieretik hastera, eta zelako gizartea, herrialdea eta espektatibak zeuden 1931an. Historialariok maitu ditugu testu inguruak. Ezerezean ez delako azten ezerrez. Eta horregatik, frankismoari buruz hitz egiterakoan, hasiko naiz Bigarren Errepublikaren inguruan hitz egiten. Frankismoarekin galdu zena ulertzeko errepublikan lortutakoa azaltzea beharrezkoa delako. Askotan, lurraldei buruz hitz egiten dugu homogeneoak izango balira lez, baina ez da horrela. 20. mendeko Euskal Lurraldei erreparatuz, ikus genezake ritmo zeharo ezberdinak somatu aldirela.
Alde batetik presentzia handiko landa eremua zegoen, herriak, baserriak, ekonomia familiarra, komunitate sareak eta elizaren influentziapeokoak zirenak, eta bestetik industrializazioa eta urbanizazioaren ondorioz erabat eraldatutako lurraldeak zeuden. Bizkaiara ekarrita, eta horregatik jarri dizuet irudia, hau dela Foru Aldundiko Jauregiko beiratea, nerbioi erreka dugu, Larrea de Bilbao. Eta haren inguruan, mehatzaritza, fabrikak, langileak eta biharrak egiteko forma berriak zeuden. Eta lurralde berdinean guztiz ruralak ziren guneak zeuden. Autokonsumoan oinarritutako ekonomiekin, baserriaren bueltakoak eta soldatapeko lana ezagutzen ez zutenak. Argi utzi nahi dut honekin, ez dudala inondik inora ere, esan nahi hiria modernitatearen sinonimo zenik eta landa eremua atzerapena. Inondik inora ere. Adierazi nahi dudana da, errealitate ezberdinen elkarbizitza zegoela, eta honek eragina izango zuela aldaketen aurrean, aurre egiteko momentuan, edo aldaketen alde agertzeko momentuan. Eta garaiko emakumei buruz zer esan, oro har inguru ezberdinetan egon arren, etxeko lana, zaintza, fedea eta moral loneko izakiak izatera bideratutako norbanakoak ziren. Emakumeen eskubideen hauskortasuna ulertzeko, komeni da urte luzez ezberdintasunak legezkotu dituen zutabei arreta jartzea. Ezberdintasun sistema osoa erlijioan, diskurtso mediko-zientifikoetan eta legeetan oinarritzen baizen. Eliza Katolikoak influentzia izugarria zuen zuzentasuna ezartzeko gehien bat hezkuntza eta moral sexualaren inguruko gaietan, teoria mediko-zientifiko misogenioek ezberdintasun natureletaz hitz egiten zuen, eta gizon eta emakumeen arteko hierarkia argudio biologikoekin babesten zuten, eta ustezko muga intelektualak ere jartzen zizkieten emakumei, eta ezberdintasun hauek normaltzeko legeak zeuden. Zuzenbide zibilak emakumeen gehien bat ezkondutako emakumeen askatasuna zeharo morresten zuten, eta besteak beste senarrek emazteak ordezkatzen zituzten, hainbat kudeaketarako beharrezkoa baizen hauen parte hartzea. Ezberdintasuna hortaz ezen kulturala soilik, legeetan eta agintzen zuten instituzio guztietan presente zegoen. Eta testuinguru honetan hasi zen Bigarren Errepublika. Errepublikaren aldarrikapena sistema monarkikoaren krisialdi luze baten ostean heldu zen. Primo de Riveraren diktaduraren amaieran monarkikoak ez zuten euren zilegitasuna lortzen eta parte hartze politikoaren itxura emoteko hauteskunde batzuen deialdia egin zuten. Horrela, zenbait alderdi politikok, ezkertiarrak eta errepublikaren aldekoak erreferendum gisara ulertu zuten bozkaketa hau. 1931ko apirilaren 12an bozketa egin zen, eta hirigune eta hiri handietan eta hirigunetan irabazi zuten aukera errepublikanoek. Horrela, Eibarren lehenengoz eta ostera herrialde osoan zehar, Bigarren Errepublika aldarrikatu zen. Aldaketa honek gobernu forma eraldatzeaz gain, eskubide markoaren aldaketa ekarri zuen. Eta horrela, familia, morala, hezkuntza eta lana ikutu ziren besteak beste. Udal hauteskunde hauek ez ziren aurrera eraman herri guztietan. Indarrean zegoen hauteskunde legeak, 1907koak, 29. artikuluan adierazten zuen zinegotzien kopurua eta aurkeztutako norbanakoen kopurua berdina bazen, adibidez, Durangon 11 zinegotzi behar baziren, eta 11 pertsona aurkezten baziren zerrendetan, ez zirela aurrera eraman behar hauteskundeak. Horrela, artikulu honen bitartez, kazikismoa baliatzen zuen eta norbanako batzuei boterea bermatzen zitzaien. Hauteskunde lege honen inguruan hitz egiten dizuet, artikulu honek ahalbidetu zuelako lehenengo emakume alkateak. Aurrera salto txiki bat egingo dut, eta aipatu berri dudanez 31an izan ziren hauteskundeak, baina zenbait herrietan ezen bozkatu. Hortaz 33an, jada ezarritako gobernu errepublikarrek, kendu zituzten ezarritako udal talde horiek, eta kudeaketa batzorde batzuk jarri zituzten hauteskundeak egin bitartean. Udal hauteskunde horiek orduko ezarritako talde hauek, funtzionario batek, zergadun batek eta langilek batek osatzen zuten. Eta zer gertatzen zen herri txikietan, funtzionario bakarra edo gutxienetakoa herriko irakasleak izaten zirela. Eta horrela,
Gipuzkoako kasuan 18 emakumek parte hartu zuten udal gobernetan, euretako 7 alkate izan da. Hainbat alderdietan ez zuten gustuko izan erabaki hau. La Gaceta del Norte egunkari bizkaitarrean, hemen dagoen honetan, honako hau jaso zen. Ayer salió la tercera de las listas de las comisiones gestoras municipales. Para felicidad de los pueblos a los que les ha tocado en suerte la legalísima calamidad, gracias a esta nueva moralidad legalísima, lo repetimos, de echar por la borda ayuntamientos legítimamente constituidos, vamos a tener hasta alcaldesas, que es el último grito de los progresos de la democracia andante. Eta jarraian emakume alkateak zituzten hainbat herri zerrendatzen ziren. Batzorde hauek hilabete gutxi batzuk egon ziren indarrean, eta ostean legezkoak ziren udaltaldeak hautatzeko hauteskundeak egin ziren, eta hauteskunde horietan lehenengoz bozkatu zuten emakumeek. Hala ere, Aria Etenbarik Bigarren Errepublikak onartutako eskubideen inguruan eta sufragio unibertsalaren inguruan berba egiten hasiko naiz. Eskubide hau Errepublikako Konstituziaren 36. artikuluan jaso zen, 23 urtetik gorako herritarrek sexu batekoak zein bestekoak hauteskunde eskubide berberak izango dituzte. Baina hau idaztera heldu orduko debate izugarria egon zen, gorteetan, kaleetan eta zelan ez prentsan. Gorteetan 3 emakumek parte hartze zuten, euretako bat, aipatutako Clara Campoamor, sufragio unibertsalaren defendatzailea izan zena. Zenbait alderdietan bat zetozen ideiarekin, baina atzeratzearen aldekoak ziren. Emakumeen botoak senarraren edo elizaren eragina izango zutelaren beldur zirelako. Ez zen adostasunik egon eta bozketan ganbera erabat zatituta zegoen. Hala ere onartu zen. 470 ordezkarietatik 188 abstenitu ziren, 140, 161 alde bozkatu zuten eta 121 kontran. Aldeko bozken artean besteak beste Alderdi Sozialista dugu, baina Indalecio Prietoren kontrakoarekin haren esanetan errepublikarantzako labanka zelako emakumeak bozkatu alizatea. Prentsan, kaleetan bezala, kontrako ahotsak egon ziren. Argia astekariko adibide hau ekarri dizuet, honako hau estaten zuen emakumeen boto eskubidearen inguruan. Emakumeak lehen nahiko zeregin emanez bazuten bezala, gizonari burua uste handiagoak jartzeko edo emakumeai ere autarkia izateko, poskatzeko, eskubidea eman zien. Hutsa eskubide hori berak hartu izan bazuten, baino gizonak eman, 2 emaitza egin zituan gizonak emakumeari autarkia izateko eskubidea eman zionean. Emakumeari autarkia eta gizonari burua ustea. Deigarria da, hau esan ostean, emakumeen boza eskubideak bi helburu zekartzela emakumeen botoa eta gizonen burua ustea, artikuluak emakumei botoa eskatzen diela. Eskatzen die boto katoliko eta eskuindarra izatea. Kuriosoa da, praktikan, eskubide hau asko erabilizela. Olaberrian, Gipuzkoan, ikerketa baten parte hartzeko aukera izan nuen, eta bertako artxiboan honako dokumentua agertu zen. Hemen eskinakoa. Eta da hauteskundetako akta. Eta ikusteaz gain, bozkatzera joandako 209 pertsonetatik, 155 emakumeak zirela, hau da, parte hartzea ia erdia emakumeena izan zela, ikusalda joandako lehenengo 25 norbanakoetatik 23 emakumeak zirela. Hau da, ez da bakarra bozkatu zutela praktikan, baizik eta gogotsu bozkatu zutela. Hainbestetan aipatua den bozkatzeko eskubide honetaz gain, Bigarren Errepublikak beste hainbat aurrera pauso ekarri zituen. Emakumeen egunerokotasunean oro har ondorio gehiago ekarri zituenak. Hasteko, konstituzioak berdintasuna eta ez bereizteko oinarria ezarri zituen. Testuak 2. artikuluan legearen aurreko berdintasuna aitortzen du eta beste hainbat artikuluetan ere antzekoak. Gainera, testu honek, konstituzioak lehenengo aipatzen zuen ezkontzaren oinarria berdintasuna zela. Eta bikote ezkonduak banatu alzirela. Horretarako, 1932an dibortziorako legea onartu zen. Ezkontza zibila ere onartu zen, familia eta bikoteen sekularizazioa ekarriz. Eta bikote eskonduei dagokionez, beste aurrera pauso bat izan zen, bizitoki askatasuna ezarri zela. Ordura arte, emakumeek euren senarrak hautatzen zuen lekuan bizi behar ziren. Baina honi esker ez zuten gizona jarraitzeko beharrik. Gai apur bat aldatuz, Errepublikak antisorgailuen erabilera legeztatu zuen, eta abortuaren eskubidea bederatu.
Egiari zor, aipatu behar da, gerra hasita zegoela bideratu zirela bi eskubide hauek, eta hemen ez zutela eraginik izan. Hala ere, aipatu nahi dut bi neurri hauekin gertatutakoa. Ardunaldia artifizialki etentzeko dekretua 1926ko abenduan onartu zen Katalunian. Neurriak ospitaletan legezko abortuak egitea baimentzen zuen, eta Federica Montseny osasun ministro anarkista izan zen dekretu honen bultzatzaile nagusia. Antisorgailuei dagokionez, ezin da esan emakumeen artean erabilera orokortua izan zenik, gizarteak prostituzioarekin lotzen zuelako eta langileak ezin zituztelako ordaindu gehienetan. Hezkuntza eta lanaren eremuan, Errepublikak hezkuntza publikoaren eta modernitate sozialaren aldeko proiektu handia martxan jarri zuen. Hezkuntzaren kasuan publikoa, doakoa, derrigorra eta laikoa bultzatu zuen. Zenbait ate zabaldu ziren, aipatu behar da hierarkiak mantendu egin zirela, soldata ezberdintasunak, emakumei bideratutako lanak, sarbide ezberdinak klase eta lurraldearen arabera. Gainera, esan behar da soldatapeko lanean sartzeak ez zuela aldaketarik ekartzen zaintza lanetan. Hau da, lan produktibo egiten zuten emakumeek jornada bikoitza zuten. Etxeko lanena, gehitzen zitzaielako soldatapeko lanari. Paperean lorpen asko egon ziren, eta gaurkotasun handikoak. Hala ere, Bigarren Errepublikaren ibilbidea laburra eta muga sozialak presente egon ziren prozesu osoan zehar. Gerraren aurretik, zenbat atzera pauso eta desadostasun egon ziren. Legeek eta konstituzioak eskubideak aitortu arren, eskuindarrek eta zeda moduko antolakundeak, zeda zen Confederación Española de Derechas Autónomas, antolakunde hauek kontra egin zuten. Dibortzioaren kasuan adibidez, emakumeen kontra joango zela defendatzen zuten. Euren esanetan emakumeak babesten zituzten, baina praktikan askatasuna mugatzen zieten. Jarduteko modu hau diktaduran erabat erabilia izan zen ikusiko duzuen moduan. 1924 eta 26 urteen artean, aipatutako zeda honek gobernua osatu zuen. Garai horri 2 urteko kontserbadorea deitzen zaio. Erreformen zuzenketek eta gero eta ezegonkortasun politiko handiagoak ardaztu zuten denbora hori. Eta dibortzioak kentzeko proposamena eta guzti egon zen. 1926ko otsailean Fronte Popularrak garaipena eskuratu ostean, gobernuak ahalegina egin zuen erreformak berrabiarazteko. Baina herrialdea erabat bananduta zegoen, norgehiagoka soziala eta indarkeria politikoa hasi ziren, proiektu bateraezinen arteko blokeoak enkistatuta zeuden, eta tentsio giro horretan armadako sektoreen konspirazioak aurrera egin zuen. 1926ko uztailean estatu kolpean amaitu arte. This panorama of desolation was one of Spain's loveliest and most picturesque cities. The Holy City, the Basques called it, now a city of death, laid waste in the battle for Bilbao, whether by bombs from the advancing insurgents' planes or by the torch applied by retreating loyalists, remains a question in dispute. 800 civilians died. Only a handful of refugees remain amid the desolate ruins. Gerraren hasiera estatu kolpe alegin bat izan zen. Huts egin zuen estatu kolpe bat abirazi zuen gerra. Porrotaren ostean, kolpistek lurraldeen gehiengoa eskuratu ez zutenez, gerrari hasiera eman zioten. Euskal Lurraldeen kasuan, Araba kolpisten menpe geratu zen lehen unetik eta Bizkaia eta Gipuzkoa ordea errepublikarekin lerrokatuta mantendu ziren. Gerrak inplikatutako pertsona adina bizipen izan zituen. Beraz, milioika esperientzia desberdin egon ziren. Tarte honetan, aztertzen ari garen gaia dela eta bi gauzetan zentratuko naiz. Alde batetik, emakumeek gerran izan zuten paperean eta bestetik, gerraren ondorioz jasan zituzten indarkerietan. Urteetan gerra ekintza maskulino gisa ulertu ondoren, emakumeak izaki baketsuak, kalteberak eta mendekoak zirela zioen diskurtso dikotomiko batean oinarrituta, emakumeen eredu berrien gorakadak gerretan euren rol berria definitzeko beharra sortu zuen. Bai hemen zein beste gerra garaikide batzuetan. Alderdi politiko guztiek emakumeak zituzten jarraitzaileen artean, eta bakoitzak modu ezberdinean erantzun zion gai honi. Atik, aipatu behar da, eurek emakumeek ez zutela
entzunak izateko bide instituzional nahikorik, eta euren iritzia ez zela jaso. Ezkerreko indarrek emakumeak gerrara eramatearen alde agertu ziren, gehien bat anarkistek eta komunistek. Hala ere, aurrera eramandako lanak gutxietan ziren gizonek egindako berdinak eta frentera heldutakoek euren berezko lanak aurrera eraman zituzten. Hau da, zaintzarekin eta garbitasunarekin lotutakoak askotan. Gerrak aurrera egin ahala, berrantolaketa militarraren prozesuak fronteak zeuden emakumeen zenbakia murriztu zuen. Aldi berean, atzera guardia fronte berri bat bilakatu zen. Gizarte zibila helburu militar bat izan zen, bombardeketen eta gosearen ondorioz, eta Euskal Lurraldean iparraldeko fronteak eta aireko gerrak herriak zuntxitu zituen. Aste hauetan, hainbat urte hurren ospatu izan dira, adibidez hemen Durango martxoaren 31an, edota Gernikan apirilaren 26an. Egunerokotasunaren beldurraren testu inguruan, agintariek babesleku eta defentsa neurriak indarrean jarri zituzten. Eta bertan, emakume ugarik egunerokotasuneko bizitza sostengatu zuten. Ospitaletan, intendentzia lanaetan eta tailerretan biharra egin zuten. Babesareak eta jantokiak antolatu zituzten eta zaintza lanak ere aurrera eraman zituzten. Eta hemen, agian ezagutzen ez duzuen perfil bat aurkeztu nahi dizuet. Gerrako amabitxiak edo madrinas de guerra. Korrespondentzia eta laguntza moraleko praktika bat izan zen. Gutunak, paketeak eta horrelakoak helaraztea. Gerraren azpiegitura emozional gisa jardun zuten, hor zegoen eta zaintzen zuen norbait esleituz militarrei. Honek genero implikazio nahiko argiak ditu eta emakumeengandik espero zena argi uzten du, ez? Zaintza eta laguntza hori. The world's humanity comes to the rescue of the helpless. Aged and young, all who cannot fight are to be sent out of the beleaguered city on neutral ships. "5,000 are in the first contingent to go to France. Thousands more will follow." Gerraren hasieratik populazioaren lekualdaketak eman ziren. Zenbait antolatutako ebakuazioak izan ziren eta beste hainbat ihesaldiak edota kanporatzeak izan ziren. Gizon ugari gerran edo ezkutuan egonda, emakumeak eta haurrak izan ziren mugimendu horietan egondakoak gehien bat. Euskal kasuan, 1937an Frantziara eta Europako beste herrialdetara Santurtzitik egindako aurren ebakuazioak arras ezagunak dira. Naiz eta aurren ebakuazioak izan, aipatu behar da, ama, zaintzaile, maistra eta laguntzaileen sareak beharrezkoak izan zirela hauek aurrera eramateko. Aurrak sostengatu zituzten, eguneroko bizitzan egon ziren eta helmugetan bizitzak berreraiki zituzten. Herrietatik kaleratutakoak ere egon ziren. Kolpistak herriak hartu ahala, defentsan zebiltzatenak edota miliziano zein gudarien zenide eta seme alabak herrietatik bota zituzten. Ehundaka adibide badaude eta gaurkoan ekarri dizuedana nahiko gordina da. Ez dakit irakurtzen den, beste irakurko dizuenik. Baina gaur hemen ageri den adibidea dela Euskadi egunkarian agertu zen bat, da Agustina Berri Iturrizar ondarrutarrarena, 97 urte zituela, herritik bota zuten eta 8 kilometro oinez egin behar izan zituen babesleku batera heldu ahal izateko. Herrietatik kaleratutakoa, ezinezkoa da emakumeen eta gerraren inguruan berba egitea eurei zehazki zuzendutako biolentziak aipatu barik. Hauek indarkeria sexuatua izena jasotzen dute. Eta historialariek ikertutakoaren arabera gehien bat bi bide jarraitzen zuten. Alde batetik indarkeria sexuala eta bestetik bisuala. Indarkeria hauek ez zuten soilik zigortu nahi. Emakume hauek markatu nahi zituzten. Haien komunitatei mezu bat helarazi nahi zieten eta humilatu nahi zituzten. Indarkeria bisuala modura izendatzen dira, femenino gisa markatzen diren elementuen kontra joanez, lotxa publikoa sorraraztea bilatzen zuten ekintzek. Ezagunak diren hile mosketak, markajeak, errezino olioa hartzera behartu eta herritik pasiatzen zituzten emakumeak, eta antzeko kontuak. Ekintza hauek helburua zuten garaipena erakustea eta beldurra sorraraztea. Indarkeria sexualari dagokionez,
Erasoak, bortxaketak, abusuak edota elementu sexualak erasotzen zituzten torturak zeuden. Eraso guzti hauek ez zuten arrastrorik ikusten dokumentazioan, eta biktimak beldurra, errua edota lotxagatik izilaraziak izan ziren. Hala ere, ezagunak dira zenbait adibide. Zehatzera eramateko, Antoni Telleriaren adibidea ekarri dizuet, elgetarra. Antonik 2 atzamar amputatu zituen. Bere aita hiltzeko tiro egin zuten, eta Antoni gazteak eskua jarri zuen bere aitaren kopetaren gainean, eta berriro ere tiro egin zuten bera jotzeko asmoz. Jarraian bere ama hil zuten kolpez, eta guraso bien hiltzaileek Antoni bortxatu zuten. Guzti hau 14 urte zituelarik. Eta urte asko beranduago kontatu zuen guzti hau. Berak beti pentsatu zuen herriko norbaitek salatuta heldu zirela soldadu horiek goizaldean bere baserrira. Euren baserria ez baizegoen bidetatik gertu eta ezelako mugimenduan egoteko ordu bat. Beste testigantza batzuetan, kartzeletako zaindariak erasotzaileak zirela adierazi izan da, adibidez Saturraraneko monjak. Atxiloketetan, sabelera zuzendutako jipoiak dokumentatu dira, abortuak eragiteko edota ugalketa gaitasunak altetzeko. Guzti hauek ez dira tratu txarrak soilik. Tortura guzti hauek mezu argi bat zuten, garaileak zeintzuk ziren eta garaituak zeintzuk ziren argi uzten zuena. Guzti hau aipatu ostean, esan behar da, diktadura ez zela hutsetik hasi. Indarkeria eta jarrera guzti hauen jarraipena eta instituzionalizazioa izan zen. Frankismoaren ezarketak, esan berri dudan moduen, ez zuen biolentzia eten. Diktaduran zehar, indarkeria hauek berrantolatu eta aldatu ziren. Diktaduraren hasiera data 1929an jartzen den arren, erregimenaren moduak, euren armadak lurraldeak hartu ahala, ezartzen joan ziren. Hau da, 1927ko udatik Euskal Lurralde osoan erregimena martxan zegoen. Hainbat emakume gerra ostera erabat markatuta heldu ziren, gorrien edo erderazko las rojas kategorian sartuak. Erregimenak ez zituen soilik euren jardun politikoak jazarri, zeinekin elkartzen ziren edo euren senideak egindakoak zigortzeko nahiko arrazoi ziren. Aipatu nahi dut, frankismoaren inguruan hitz egingo dudala orokorrean, bakarra izango balitz gisa. Hainbatetan kategoria ezberdinak egiten dira, lehenengo frankismoa eta bigarrena, edota erregimen ekonomikoaren arabera, frankismoa autarkikoa eta teknokraten zabalkundearen frankismoa. Diktadura luze bat izan da, ia 4 hamarkadaz egon zen indarrean, gauzak moldatu ziren, baina erregimena bakarra izan zen. Eta ikusiko duzuenez legeetan, gizartean eta egunerokotasunaren arlo guztietan misoginia errotuta egon zen azken unera arte. Lehen unean, errepresio penal eta politikoak pisu handia zuen, eta erregimenaren aurkazi joan pertsona ororen kontra ezarri zen. Atxiloketak, epaiketa militarrak, kuarteletan eta lekualdatzetan egindako torturak, eta bar. Honetaz gain, azaldu berri ditudan biolentzia sexuatu hauek jarraipena izan zituzten instituzio eta leku guzti hauetan. Laura azaldu nahi dut emakume presoen errealitatea zein zen. Ulertu beharra dago espetxe frankistak oro har errepresio aparatu gogor eta bortitza izan zirela. Eta Saturraneko adibidea ekarriko dizuet gaurko gaia emakumeena delako. 1938tik 54 Euskal Kostaldean, Ondarro eta Mutriko artean, Saturraneko plaian, estatuko emakume espetxe handiena egon zen. Presondegi honetan, haren garaikidetan bezala, bizi baldintzak oso kaskarrak ziren. Gozeak, hotzak, gaixotasunek, egunerokotasunaren parte ziren, emakume presoentzat zein euren aurrentzat. Kontuan izan behar da, 3 urte azpikoek, kartzeletan egoten zirela euren amekin. Batzuk ume txikiekin heltzen ziren espetxetara, beste batzuk espetxeetan erditu behar zuten, baina hortik aurrera, 3 urte horiek betetzetik aurrera, zer gertatzen zen ume hauekin. Gertu egotekotan familiek umeak hartzen zituzten, baina hainbat kasuetan erregimenaren aldeko familiek edo instituzioek umeak hartu joan naiz ez da, baina hobeto lapurtu egiten zituzten. Familia gertu egotea gainera ezen erreza izaten, frankismoan zehar turismo penitenziario izena jaso zuen praktika bat aurrera eraman zelako.
zela populazio presoa espetxe batetik bestera mugitzen zuten, baldintzak gogortzeko eta ingurutik erabat banatzeko asmoz. Kartzeletik irtetzean amets gaiztoa ez zen amaitzen emakume hauentzat. Estigma sozialak pisu handia zuen, espetxean egondako emakumeengan, eta hainbatetan erbeste zigorrak ere ezartzen zitzaien espetxetik irten ostean. Kartzelen aipamena alde batera utziz, urte luzez emakumeen bizitzak antolatu zituzten eskubideetan emandako murrizketei buruz hitz egin nahi dizuet. Hasteko, aipatu behar da, diktaduran norbanako ororen eskubideak murriztu egin zirela. Eta testuinguru honetan, emakumeen eskubideak are kaltetuagoak izan zirela transmititu nahi dizuet. Kalte gehien izan zituztenak ezkondutako emakumeak izan ziren. Garaian emakumeei ezartzen zitzaien etorkizuna zela, hori edo monja izatea. Emakumeak aitaren eta ostean senarraren aginpean zeuden. Ezkontza bat ematen zenean, bi ezkontkideen eskubideak aldatu egiten zen estatus juridikoa, ez? Emakumearen eskubideak murriztuz eta senarrari esleituz hauen ardura. Ezkondutako emakume batek, adingitxiko batek edo desgaitasunak zituzten pertsonen besteko eskubideak zituzten. Eta hau bermatzera aldera, egituretatik baieztatzen zen gizonen egin beharra emakumea babestea zela eta emakumearen ordea obeditzea. Dibortzio eta eskontza zibileko legeak desustatu ziren, atzeraginezko izaerarekin, hau da, emandako lotura eta banaketak ez ziren onartzen, eta aipatutako ezkonbaimenak ezarri zen. Lan munduan, 1928ko lan legeak esaten zuen, emakume ezkonduak tailer eta fabriketatik askatu nahi zituztela. Beste behin, babes forma zuen, baina baztertzeko nahia zuen esaldi bat, ezta? Gainera lege honek ezartzen zuen, soldata minimoa familia osoan mantentzeko bestekoa izan behar zela. Bizitza familia nuklearretan antolatuz, eta soilik gizonak soldatapeko lanera bideratuz. Aurrerago, 1971 lan erreforma bat egin zen, eta generoan oinarritako diskriminazioa galarazi zen. Eta Pilar Primo de Riverak lege honen aurkezpenean gorteetan honako hau esan zuen. Ez da inondik inora ere lege feminista bat. Ez ditugu gizonak eta emakumeak berdindu nahi. Sekula ezingo dira berdindu izatez, ez da bizitzan egin behar dituztenengatik. Emakumeen lana, erreala eta unibertsala da. Ezin dugu ukatu, edo ez ikusinarena egin. Lege honen bitartez, eskatu nahi duguna hurrengoa da. Beharra dela eta lanean dauden emakumeak baldintza honenetan lan egitea. Lan arloan ere, emakume langileek eskontzen zirenean, lana utziz gero eskontzari bat jasotzen zuten, paga extra moduko bat. Eta zenbait kooperatiben estatutoetan, eskondutako emakumeek lan egin ezin zutela zehazten zen. Legeen aurrean, gizon eta emakumeen arteko erroko ezberdintasun hauen adibide oso on bat adulterioaren legea da. 1932an, Bigarren Errepublikan, adulterioa delitu gisa ezabatu zen, baina frankismoan berrezarri zuten. Kode zibilaren arabera, adulterioa ezkondutako emakume batek haren senarra ezen beste gizon batekin oheratzen zenean egiten zen. Jatorrizko testuan erderaz jazer hitza erabiltzen da, hau da, etzan. Hau egiteak espetxe zigorra sekartzan. Lege berdinak senarrentzat beste portaera bat jasotzen zuen adulterio gisa. Senarremazteen etxean edo etxetik kanpo nabarmenki maitalea zuen senarra. Hau da, ja ikusten dugu adulterioa egiteko senarrak eta emazteak baldintza ezberdinak zituztela. Baina maitaleek ere bestelako zigorrak zituzten. El que yacía con ella, hau da, emaztearen maitalea, zigortua izaten zen emakumea eskonduta zegoela zekien kasuetan. Senarraren maitalen kasua ordea, ez da aipatzen eskontzaren berri jakin behar izana. Zigortuak izaten ziren espetxearekin edo erbestealdearekin. Lege honekin ikus genezake, emakumeak adulterak zein maitaleak izan da okerrago ateratzen zirela. Aipagarria da ere, bikoteak salatu behar zuela. Eta garai horretan, non kontu korronte bat izateko senarraren baimena beharrezkoa zen, ze emakumeek salatu zezaken haren senarraren jarrera. Gainera, 1954ean, kode penalak beste 2 aldagai gehitu zituen.
Alde batetik, senarraren baimen barik etxetik alde egiten zuten emakumeak zigortuak izan alziren, espetxe zigorrekin, eta bestetik, uxorizidio honoris causa sartu zen indarrean. Hau gizonentzako privilegio bat zen. Ogorearen defentsan, egindako hilketak edo zauriketak ez epaitzeko. Hau da, emaztea edo 23 urtetik berako alabak adulterioan harrapatuz gero, hil edo larri zauritu alzituen. Kasu larrienetan, erbestearekin zigortuak izan alziren, baina oro har, besteko lesioek ez duten zigorrek. Ez nuke aipatu barik utzi nahi ez da ere, zelan ez legeek, ez da Eliza Katolikoak ere, ez zuten sexualitatea autonomia pertsonalaren parte ulertu sekula. Hau da, onarpen sexuala ez zen aukera bat, eta emazteek senarrei zor zieten zerbait zen. Su Excelencia el Jefe del Estado recibió en el Palacio del Pardo a los matrimonios galardonados este año con los premios nacionales de natalidad. Reciben su premio, entre otros, don Jesús Fragoso del Toro y doña Luisa de Castro, que han tenido 17 hijos y les viven todos, y el matrimonio leonés, don Santiago Núñez y doña Claudia Marcos, que han tenido 19 de los que viven 18. Ugalketa edo amatasuna erabat aldatu zen. Republikaren esperientziatik non abortua eta antisorgaioak legeztatu ziren, frankismoak galarazi zituen. Eta gainera, amatasuna misio giza aurkeztu zitzaien garaiko emakumei. Gorputze reproduktiboak berreraikitze nazionalean berebiziko piezak bilakatu ziren eta horrelako sariekin bultzatu ziren. Sortutako egitura, sare edo naste guzti hau, legeekin eta kartzelarekin mantentzeaz gain, instituzioen eta pedagogiaren beharra zuen. Alde batetik, sekzion femenina zegoen, falangearen parte zen, eta emazte, ama, katolika eta disiplinatua izan behar zen emakume eredu bat ezarri zuten. Etxeko aingerua izan behar ziren. Ideal hau propagandatik haratago joan zen, irakatsi zen, aztertu eta exigitu. Eta hemen, berebiziko papera izan zuen, aipatutako sekzion femeninaren servizio sozial femeninok. Hauek ikastaro batzuk ziren, lan egiteko edo kotxeko karneta lortzeko beharrezkoak zirenak, eta momentuan kotizatzen ez zuten arren, gaur egun 2020tik balio dute jubilaziorako. Norbaitek balio izatekotan. La vida del campamento nos pone en contacto con las normas del régimen sano de disciplina y de alegría que orienta la formación de la sección femenina dentro de la mayor devoción a las doctrinas de la fe y de la patria, para que las futuras generaciones sean, como quería José Antonio, sanas y generosas, con el alma y los ojos abiertos, obedientes a Dios y sumisas a la falange. Falangearen horrelako elkarteetaz gain, Eliza eta Hezkuntza disiplinaren aldeko instituzio nagusiak izan ziren. Hezkuntzak inplikazio nabarmena izan zuen, eskoletan ezberdintasunetik irakatsi zelako. Frankismoan zehar, eskolak fisikoki neskak eta mutilak banatu zituen, eta kurrikulumean ere ezberdintasunak izarri zituzten. Neskatoei, etxeko aferei, josteko lanei, erlijioari edo feminitateari bideratutako hezkuntza ezarri zitzaien, eta mutilei ordea produktibitatera, lan publikora edota bestelako kontuetara. Eskolak antolatzeko modu hau zentzu komunaren fabrika gisa jardun zuen. Eta horrela ezitutakoentzat rolen banaketa normala edo naturala zitzaien. Aurretatik ikasia eta liburu zein legeetan oinarrituta. Esan bezala, hezkuntzarekin batera Eliza Katolikoa kokatzen zen moralaren ezarketan. Autoritate morala izateaz gain, emakume eredua zehazteko eta bideratzeko egunerokotasuneko azpiegitura zen. Aldare, konfesionariek, eskolek, elkartek, erritualek, markatzen zuten onargarria eta duina zena. Eta marko honetan, esan bezala, feminitate ideala, amatasuna, obedientzia, sakrifizioa eta birgitasunaren inguruan antolatu zen. Familia ordena sozialaren oinarria zen eta hau hierarkizatua eta naturala zen.
Ondorioa bikoitza izan zen. Alde batetik, Elizak bertute gisa legitimatu zuen praktikoan mendekotasuna zena, eustea, isiltzea eta antzeko jarrerak. Eta bestetik, emakumeen sexualitatearen gaineko kontrola indartu zen. Errua eta ospea gizarte disiplinako oinarrizko mekanismo bihurtuz. Ekarri dizuedan irudi honetan ikusten da, eskerrekoan, ez duzu ikusten. Baina dokumentu honek zehazten du eskola baten materialen beharrak. Lehenengo hezkuntzako inspekzioak egindako zerrenda bat da, osea, dokumentu ofizial bat da. Eta lehenengo lau elementuak dira. Gurutze bat, kaudilloaren erretrato bat, un kuadro de la Purísima, hau da Ama Virginaren irudi bat, eta bandera bat. Eta ja horren ostean, irakaslentzako maila edo materialak gordetzeko armairua dator. Ikusten duzue, un crucifijo, un retrato del caudillo, un cuadro de la Purísima, una bandera, eta ja ostean klaseetan normalean aurkitzen diren materialak ditugu. Egunerokotasunean, egitura honi, irudia hau erreproduzitzen zuten beste 100 estimulo gehitzen zitzaizkion. Adibidetan sartuz, aipagarria da, Elena Francisen aholku programa, irratsaio honetan, irratsaio honen oinarria barkatu, entzulek bidalitako gutunak ziren. Emakumeek Elena Franciseri galdetzen zioten euren biztzako aferen inguruan, eta honen erantzunak disiplina jartzera bideratuak ziren hainbatetan. Aguantatu behar zela, sakrifizioak egin behar zirela, ohorea babestu eta familia lehenetsi. Eta ezen mota honetako propaganda bakarra, ekosistema oso bat zegoen emakumei bideratutako prentsaren bitartekoa. Arazo estrukturalak, ardura intimo bihurtu zituztenak, eta emazte ona edo neska txukuna izaten erakusten zutenak. Maila guztietan horrelakoak zeuden, irratsaio handiak zein tokiko aldizkariak. Adibidez, honako hau, Olatz, Azpeitiako aldizkari bat dugu. Azpeitituloan diona konzentsura eklesiastika, hau da, Elizaren zentsurarekin. Eta artikuloen artean, gehienak erderaz egonda, hau ikus genezake, non hurrengoa adierazten den. Jaungoikoak gizonari gorputza eta arima eman zizkion, baina hala eta guztiz ere, etzuan guztiz osatua egin. Esan genezake hutsune bat utzi ziola eta hutsune hori betetzeko emakumea egin zuan. Eta garaiko emakumeek horrelako mezuak egunero jaso zituzten eta horrela ardaztu zuten euren bizitza. Ideal honetan sartzen ez zirenak ere zigortuak izan ziren. Eta horretarako 1951 aurrera emakumeen babeserako patronatua dugu. Vigilantzia sareetan eta itxialdiguneekin kolaboratuz, arrisku moralean zeuden gaztetxoak zuzendu nahi izan zituzten. Honetarako, atxiloketen ondorioz edo salaketen bitartez, emakumeak instituzio honetara heltzen ziren, eta euren konduktak baloratu ostean giltzapetzen zituzten. Arrazoiak ugariak ziren. Haurdun egotea eskondu barik, naiz eta aitaren bortxaketa batengatik izan haurdunaldi hori, bihurriak esatea edota mezara ez joatea behar beste. Frankismoak instituzio hau berrantalatu zuenean, 1951 honakoa ezartzen du helburu gisaboen, emakumeen morala duin bihurtzea, gehien bat gazteena, euren esplotazioa ekiditeko, biziotik aldentzeko eta Eliza Katolikoaren arabera ezteko. Ikerketa gutxi daude gai honen inguruan, apurka ugaritzen doaz, baina estigma oraindik gogorra da, hemendik igarotakoentzat, eta testigantza oso gutxi daude. Bizkaian 5 zentro egon ziren instituzio honekin kolaboratzen zituztenak, 5 Bilbon. Denbora bat daramato holtza honetan, eta hainbat gauza kontatu ditut, baina hala ere ezinbestean osatu gabeko sintesi baten aurrean gaude. 40 urtez, populazioaren erdiak bizi izandakoa laburtzea oso gatza da. Ez ditut aipatu adibidez familiak osotasunean zorpetu zituzten ondaren konfiskazioak eta multak, ez dut sakondu estraperloaren eta gosearen paperean ez da ere, hainbatetan emakumeek sostengatu zituzten biziraupeneko ekonomiak sortu zituztenak, ez dut azaldu epaitegi eta tribunal ezberdinen arkitektura osoa, erantzunkizun politikoen tribunala, masoneria eta komunismoaren aurkako tribunala edo ordena publikoko tribunalarekin, ez ditut azaldu lan publikoetan egondako kaleratzeak, hezkuntzan eta administrazioan gehien bat emakumeei eragin zienak, ez dut aipatu ezarritako gorpuzkera zuzena,
gure ama eta amamak dietan jarri izan dituena bizitza osoan zehar, ez dut solastu prostituten inguruan, zer gertatzen zen haiekin, ze legedi aldaketa egon ziren, ez da ere auzoetako emakumeen inguruan grebak sostengatu zituztenak. Erbesteko bizitzak edo bueltak aztertzeko denborarik ez dut hartu eta aipatu gabe geratu dira zentsura eta biolentzia polizialaren urte gogorrenen esperientziak. Guzti hau aipatzearekin adierazi nahi dudana da oraindik asko dugula ikertzeko eta zabaltzeko, emakumeen eta frankismoaren inguruan. Gerra ez zelako soilik guda bat izan, frankismoa ez zelako lege gorpuzki bat izan eta auzitegien zerrenda bat. Instituzio, zigor, ekonomia eta kontrol sozialaren sare bat izan ziren. Egunerokotasuneko bizitzaren ardatz guztiak ikutu zituenak eta bizitza bakoitzean forma ezberdina hartu zutenak. Guzti hau esan da, hasieran bota dudan galderara bueltatzen naiz. Emakumeentzat frankismoa 1978an amaitu zen. Jakina den moduan, eta lehen aipatu da moduan, 1975ko azaroan diktadorea Francisco Franco hil zen. Eta berak ezarritako oinordeak estatuaren buruzagitza hartu zuen, Juan Carlos Lehenengoa. Eta lege frankistekiko leialtasuna zin egin zuen. Ondoren, errege izendatuta zegoela, lege frankisten erreformaren bitartez, trantsizio izena jaso duen epea hasi zen. Eta egitura juridiko baztertzailearen ezabepena edo berrantolaketa gutxinaka egin zen. Konstituzioa onartu aurreko garaiat jada aldaketa batzuk eman ziren. 78an adulteriaren delitua ezabatu zen, handik gutxira urte berdinean antisorgailuen propaganda eta salmentaren gaineko zigorrak ezabatu ziren, eta esan bezala abenduan konstituzioa ezarri zen. Konstituzioa, oroimen historiko eta oroimen demokratikoko legeen arabera, diktaduraren amaierako puntua da. Eta egia da honek paperean berdintasuna eta diskriminazio eza ezarri zituela, baina ez zituen aurreko lege guztiak ezabatu. Ez zituen urte luze iraundako instituzioak desareiki eta are gutxiago ezarritako moral aldatu. Hau dela eta konstituzioa onartu eta ustez demokrazia murgilduta, oraindik ere, baztertzaileak ziren hainbat lege deseustatzeko beharra zegoen. 1981 11/81 lege onartu zen. Lege honek familiari lotutako zuzenbide zibilean aldaketak ekarri zituen eta urte berdinean banaketa eta dibortzioa onartu ziren. Legetaz gain, instituzioak ere kendu behar ziren, besteak beste, emakumeen babeserako patronatua, 85 arte martxan egon zena, hau da, demokrazian erabat murgilduta. Eta nire gustatzen zaidan adibide bat, irudikatzeko ea 78an konstituzioarekin diktadura amaitu zen edo ez, abortuaren legearena da. Lehen aipatu da moduan, 36an Katalunian onartu zen lege bat. Eta lege horren baldintzak ez ziren berdindu edo gaiendu 2010 arte. Egia den arren, 85an, hainbat kasuetan abortua despenalizatu zela, haurdun zegoenaren osasun mentala edo fisikoa arriskuan zegoenean, denbora tarte baten barruan salatutako bortxaketen kasuetan, eta fetuak malformazio larriak izatekotan. Baina, kasu hauetan, esan bezala, despenalizatu zen arren, ez zen aborturako eskubidea onartu. Eta horrela, 2010 arte, 1936ko, hau da gerra aurreko legea, permisiboagoa zen. Honekin lotutako adibide arras ezaguna dugu, Basauriko Amaikak, 1976an poliziak Basauriko 11 lagun atxilotu zituen abortuarekin lotutako delituak argudiatuz. Prozesua urteetan luzatu zen, eta 85an mobilizazio feminista arrakastatsuak eta bestelako presio sozial zain instituzionalen ondorioz amaitu zen kausa eta absolbituak izan ziren. Baina esan bezala 85 arte luzatu zen, ustez demokrazia erabat ezarrita zegoen garaian sartuz. Indarkeria sexualaren kasuan, aurretik aipatu da moduan, bikotearen baitan onarpen sexuala, baietza, harreman sexualetan, ezen beharrezkoa izan urte luzez.
eta 1989an sexu delituak modu nabarmenean aldatu ziren legeen enfoke aldaketagatik sartu ziren. Hala ere, bikotearen baitan emandako bortxaketengatiko lehen kondenak argiak ez ziren berehala agertu. Bilakaera juridiko eta soziala motela izan zen, eta praktika judiziala ezen egun batetik bestera aldatu. Guzti hauengatik egiten nuen hasierako galdera, ea noiz amaitu zen frankismoa emakumeentzat. Frankismoaren amaierari data bat jartzea ez delako erreza eta ez delako nahikoa askotan. Egunerokotasuna begiratu behar da, amarekin hitz egin behar da, eta ikusi zer ezabatu den, zer luzatu zen, eta zer gertatu den. Gaurkoan, gertakariak azaltzeaz gain, hemen duela ez horren beste gertatuakoak azalduz transmititu nahi nizuen, eskubideak aldarrikatzea soilik ez dela nahikoa. Eskubideak martxan jarri behar direla, defendatu behar direla, eta bermatu egin behar direla. Eta entzuteagatik eskerrak ematearekin amailtuko dut gaurko hitzartzea. Eskerrik asko.